Gantxoak, moztutakoak dejadak erakustaldi paregabea eskaini zuen Aimar Olaizolak Adarragan, aitaren batean, 7:08 ziren aurretik asegartzekoak. Hasiera di bukaerara nik uste bi zentratuta, Praizek atzen nik uste dominatu indule da eronik aukera izan duren, baka urtean ongi eten zian, ez? Aldea handitzen joan ziren Aimar eta Praiz. Barriola saiatu zen, xala beranduegi esnatu zen. 13:04 izan zen, bere aurrenengo tantua. Erreakzioa izan zuten aspekoek, baina ordurako oso bideratuta, zuten garaipena Olaizola bigarrenak eta Praizek. 13 tantu egin zituen Aimarrek, 3 galdu, xalak 5 egin eta 4 galdu. 22:12 izan zen azken emaitza, bizirik jarraitzen dute torneoan asegartzekoek, etzi, Berasaluze Albizu xala Barriola partiduan gertatuko denaren zain. Nik uste, zaila aukiula, zerdi, bueno, Pablo Talbizuk lehen gomitzak kriston partidu egin zuten, gu bintzak gure lan egin txu eta guain espetu eta behar nolatetzen den, ez?